Aupa gaizka. Irakasle txistulari zemoz. Ondo, pixka bat urduri, ez? Bai. Pentsa, bai. Ni ohituago nago kantxaren beste alboan egoten, Bueno, baina telebistan biltzen zara, ez, kamera itzinean. Bai, baina telebistan kamera daukat aurrean ez ikasleak. Bueno. Eta orduan presioa desberdina da. Ez, pentsa, hauek pilotazaleak dira, eta aztertzaileak izanen dituzu pantaiaz bertzaldera. Hori da, bai. Tartean badakit pilotari handiak egonen direla pantaiaz bertzaldera, eta horien artean arrasaten bereziki maitatu den bat. Oinaz Bengoetxea. Bai, amaia ematen dugun, Ba, emanen duzu, seguru. Nik dena prestutze dizut, Primeran, oso ondo. Kaixo. Pasa lasai, eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, kaixo denoi, Ane Irazabal naiz, eta gaur kamera eta mikroa atzean utziko ditut eta pixka bat botilloro lanetan ibiliko naiz. Alemaniatik etorrarazi dugu hegazkinez. Fitxajea ikusiko zu, fitxajea. Azken aldian, berri emaile bezala, Berlinen nago, Alemanian, baina gaur Miamiko, Mexikoko, Pariseko eta Manilako kontua kontatuko dizkizuet besteak beste, baina baita Euskal Herrikoak ere. Beti esaten dut izugarri gustatzen zaidala nire lanbidea, aukera ematen didalako errealitate berriak ikasteko eta egunero txunditzeko. Eta horregatik gaur munduko kirolik arriskutsuenaren inguruan hitz egingo dizuet, edo hori da behintzat Miamiko jarraitzaileek uste dutena. Gaur Euskal pilotaren historiari buruz arituko gara. Beraz, ni saiatuko naiz pilota goxo-goxo botatzen, zuek prestatu zaitezte atzelari lanetan ibiltzeko, eta itxi liburuak. Badakigu, dela 5.000 urte greguak jokatzen zutela, egipziarrak jokatzen zutela, sumeriarrak ere jokatzen zutela, eta txinatarrak ere jokatzen zutela. Badira pilota zarea hainitz, iparraldean, hegoaldean bezala, ez da hainbeste profesionala, ez da hainbeste mediatizatua. Pelotan ez nuen ezautu, peino, beti atxu izin denik, atano hirugarrena tio maino, beti izin dela, onenetako bat. Herri txiki batetik, berritxutik, hiri handietara, estatu batuetara, ez? Zuretzat hori 16 urtekin gainera izanen zen, ez? Hasieran posik, ez da, Ameriketa, baina gero bertara haiek ez zarienin, ja gogoratzen zaila familiakin. Mentalixuak, entzuten ditun batzutan bastante zatarrak. Hori hogeto ziok etxien tortilla patata egiten, zera lagatzen zenarra pelotan jokatzen. Bueno, nik uste dut oso polita dela txapelak eta tituloak edukitzea, baina garrantzitsuena nik uste dut apurtxuet emakumeen normalizazio hori lortzea dela, ez? Kaixo egunon, hemen nago, ea zer dakarren egunak. Eskerrik asko. Ona, bere garaian nola esaten zen enpoiona horietako bat, ez? Beti apunteak hartzen, ez nituen inoiz ikasketak edo azterketak azken unera arte uzten, beti lehenago ikasten nuen. Nire ametsa zen arkeologoa izatea. Klaro, gero konturatu nintzen, nik neukan arkeologoen ikuspuntu erromantiko hori, ez, Indiana Jones, eta konturatu nintzen oso komplikatua zela, eta orduan komunikazioaren adarra besarkatu nuen, historia amaitu nuenean, bai. Lehen pentsatzen ibili naiz etxean, aber ze gai tokatuko zaidan. Baina ez dakit. Euskal pilotaren historia. Upa! Hontaz ez dakit ezer, Oso gutxi. Kontua da, gaizka non dago?
Gaurkoan ere aurkitu dugu erronka historiko bati aitzin egitera ausartuko den Euskal Herriko pertsona ezaguna. Saioaren amaieran, aurretik itxitako liburuak zabaltzeko gogoa sortuko dizuegu. Ez izan zalantzarik. Prest, historian murgiltzera goaz. Irazabal Anderea, nire kontsiderazioa. Urte askotarako. Nuen, ez, du ezagutzeko gogoa. Bai. Eman dizute gaia. Bai, Euskal pilotaren historia. Horrekin ze, ongi? Bueno, erronka bada, Pentsa, bai. Ezagutzen duzu pilotarien baten izena? Ba, ezagutzen ditut mitikoak. Oinatz Bengoetxea, Mikel Goñi, Aimar Olaizola. Bertze batzu ezagutzeko prest? Noski, klaro baiet. Pase. Bueno, zuentzat, zeintzuk dira kazetari baten ezaugarriak? Jakimina. Jakimina? Edo galdera onak egiten jakitea igual. Galdera onak egiten jakitea, bai, biak dira erantzun zuzenak. Eta zuek zer moduzkoak zarete horretan, ze apustu egingo nuke, pilotaren historiaren inguruan galdera interesgarriak dituzuela, ezta? Bota. Niri beti dituzu aipagarria pelota partiotan denborarik ez egotea. Eta 6 ordu behar baldin baituzte zer? Bat hori. Eskopiotan inoiz izan dako tanto luzenak 43 minutu iraun zituen. 1905 izan zen, Donostiako Moderno pilotalekuan. Ikusle Basagorrotegira joan zen meriendatzera eta itzultzen tanto bererarekin jarraitzen zuten. Erantzun da? Bai. Ea, galdera gehiago? Zein izan da partido jende gehiena egondana eta nun izan zen? Tori. Eskerri asko. Zaila ziok, Atzologia daukazu. Miamiko jaialai pilotalekuan izan zen inoizko ikusle kopuru handiena, 15.502 ikusle elkartu ziren partida bat ikustera. 1975ean. Ez da txantxetakoa, Ea, beste galdera bat? Inoiz eman da istripurik pilotaka jasota. Nei gutxinez kriston beldurra mateit ikusita dijoan abiadan. Ea, erantzuna topatzen duzun. Gutxinez, 15 pilotari profesional hil dira pilotakada jasota. Josuz. Arriskutsua, bai. Gaurko gaia, pilota. Gure herrian indar handia duen kirola. Gaur bere historia ezagutuko dugu, baina lehenik eta behin koka dezagun gaia. Juan Mari Juaristi, zu pilotari izan dagoa zara eta pilota aukeratzailea. Zer da pilota? Pilota, bai, lehenengo ni zuartun bat okidet, pelotari remesa aspaldin historien izindan onenak, behakin ibili naiz, Irujo, Olaizola, Enfintitin, sentitzen naiz, privilegio bat, ez? Eta bestaldetik peloti niretzago da bizizia. Zezango izu, religio moko bat. Pilota erlijio baldin bada, pilotariak zer dira, ingeruak, jaungoikoak, deabruak? Zurik jaztean eta frontoera ertatzen nahi, ari errespeto da berdu. Merito ondize da, frontoera erten plaka zurik egin eta partiko batzia. Hori da niretzako merito ondibet. Ze behar da pilotari on bat izateko? Bat, afizizio ondize, bi, bizimodu jakin zer dan, eta gero, esku erremintak ondo hobitzia. Zure ustez, zein izan da historiako pilotaririk onena? Bueno, nik ez nuen ezautu, baina niretzako atano hirugarrena nire osaba. Baina geho nik ezautu onena izin da Julian Retegi, segundo, geho Irujo eta Olaizola. Eta zure ustez, zein da modalitaterik politena? Hori ja eskua. Gaixo, urte berri hon, itxili luburuakeko talde guztiri,
Bizko bat kontatu nahi dizuet nire pilotari bizie, 5 urtekin hasi nintzen ja pilotan, orain dela ja 32 urte, eta bizi guztie pilotari izan du naiz, 18 urtekin ja profesionaletara saltoa egin nun, eta guain arte ibili naiz, eta urte oso onak izan du eta oso pozik nago, eta bukaera polit bat izateko asmotan. Besarka bat! Oinarrizko informazioa jaso dugu, orain pilotaren historia arakatzera goaz. Hane, euskalduntasuna adierazteko, euskal pilota baino kirol adierazgarriagorik bururatzen altzaizo? Ez, egia esan ez zait okurritzen horrela hain adierazgarria den beste kirolik. Eta eranen banizu euskal pilotak behar bada ez duela Euskal Herrian jatorria? Benetan? Hauetatik, zer uste zein da Euskal Herriko pilota, euskal pilota? Nik hau esango nuke handiena. Asmatu duzu. Baina ere, gainontzeko pilotekin ere aritzen dira munduan barna. Jose Mari, jende haunitzek betidanik objektu borobilekin, esferikoekin jokatu izan du, baina noizkoa da pilotaren jatorria? Ez dakigu, seguru. Badakigu, dela 5.000 urte greguak jokatzen zutela, egipziarrak jokatzen zutela, sumeriarrak ere jokatzen zutela, eta txinatarrak ere jokatzen zutela. Eta Jorge Oteizarek esaten zuen baita ere, hemen Euskal Herrian paleolitiko garaian ere jokatzen zela. Bere ustez, hor kobazuluetan azaltzen diren borobiltxo batzuk edo, horiek ere pelota komentziren. Eta gerora, guregana hurbilduz, zein izan da guk ezagutzen dugun pilota horren ibilbidea guregana etorri hartio? Ez dakigu, seguru baita ere, badira holako idazki batzuk, 6. mendean, jokatzen dutena, eta Baskonioa jokatzen zutela. Hor, Bisigodon garaian, Viktorika herrian, gaurko Gasteizen, jokatzen zutela pelotan. Pilota intuiziozko praktika unibertsala da. Zenbatetan jaurti dugu jolasean edozein elementu biribil. Izan harria, fruitua, jaso, bildu eta jaurtitzea gizakiaren jatorritik ohikoa izan da. Pilota jokoa ordea, dokumentuek diotenez, etzen Euskal Herrian sortu, Frantzian baizik eta hori adierazten duten hainbat datu esanguratsu dago. Erraterako, 1150ean lehen aldiz idatzitako pilot eta pelot hitzak azaldu dira. Bertzalde, pentsa, 1282an Parisen 13 pilota fabrikatzaile zeuden. Galderak sortu zaizkizu ezta, nola edatu zen eta zein izan da bere bilakaera? Laster jakinen dugu. Hala ere, guregana etorri den kontua izan da, Jeu de Pomaren bitartez, Frantzian barna, ezta? Galdera horrei erantzungo diot, aita Barandiaranei egin zioten galdera. Esan zioten, euskera Kaukasoko herritikan omen dator. Eta berak erantzun zuen. Ez dakit, Kaukasoko herritikan datorren, edo euskaldunakara joan ginen, porque distantzi berdina dago hemendikan Kaukasora, Kaukasotikan onera bera. Eta hain jatorri zaharra izan da eta nazioartekoa, ez? Badago euskal jatorria daukan modalitaterik edo ez? Herri bakoitzak eman dio bere nortasuna. Pelotaren tamainua, pisua, hor dago diferentzia. Arauak berdinak dira. Baina guk euskaldunak eman diogu, ez dakit indartsuakoak sentitzen ginelako edo, pelotak handiagoak, pisu gehiago duenak eta gogorragoak. Hortik bote luzea eta pasakarrate baterako? Bai. Nola da, bote luzea errate baterako, nola egiten da? Zelai edo plaza batean.
Orduan da holako rektangulo bat, ila denak dituzte 60 metro luze eta 15 metro zabalean. Erdiparean egiten da marra bat, eta marra hori da bakarrikan sakea gainditzeko. Horregatikan izena du bote luzea. Luze atera berdelako, bi iskinetatikan, eta lehenago bote egin behar duelako. Eta pasakaren kasuan? Erdian jartzen da sare bat, eta jokatzen da tenisa bezala, bai, bakarrikan tenisak dauzkala 200 urte ez ditu, eta hauan dela 5 urte hemen pasakan jokatzen zen. Eta Euskal Herrian oraindik jokatzen da bi modalitatera, hau da bote luzera eta pasakara? Bai. Eta orain dela gutxi bukatu dugu Euskal Herriko txapelketa, bote luzean. 80 pelotarik Euskal Herriko txapelketa jokatu dute. Ikusten dituzu hemen ditudan elementu guzti hauek? Bai ez? Bueno, banatu egingo ditut. Nora animatzen da? Venga, etorri. Hola. Pala zuretzat. Vale. Eta zuentzat zestak, begira. Eta nik guante zurruna izango dut. Klase honetan badago pilota zale amorraturik edo pilota gustatzen zaionik? Nire gustatzen zait txapelketak eta horrela ikustea, baino eda izin ezibili. Eta animatuko zinateke proba txiki-txikitxo bat egitera? Bueno, vale. Etorri. Eta nik, aldut? Eta zuk ere bai, noski. Juhu. Etorri. Bueno, hau jakingo duzu ezer den, ezta? Bai, takoak. Zuen helburua gaur da, zuen eskuak babestea. Bale? Probatu. Fenomeno. Nola duzu izena? Maili. Joder. Gaizka, zer? Pegat. Gaur ez da zure eguna, Bai, txoin. Bueno, zer moduz doaz esku horiek? Ondo. Maili? Oso ondo. Gaizka? Desastre, Ja, kaban la pitxarrika. Hor, pilota bat erortzen bat zaizu edo, ez dizu gehiagi babesten, Eta zuk Maili, bueno, denbora gehiago emango dizut, eta gero esango didazu zer moduz doan, bale? Bale. Hemen duzu guztia. Ikusi duzuen bezala, hemen dauden instrumentu guztiak, elementu guztiak balio dute, edo zerikusia daukate pilotarekin, ezta? Baina, zer gehiago daukate komunean? Eskuan jartzen direla eta eskuan erabiltzen direla. Bai, denek balio dute pilota ematean eskua babesteko. Eskularru gogor honi esker hitz egin dezakegu egun euskal pilotari buruz. Euskal pilotaren sorrera noizkoa den jakitera guaz orain. Fenomeno, ni zure esanetara. Bale, begira modalitate jakin batekin hasi zen euskal pilota, eta gainera belatze honetan jokatzen da. Eta ze modalidade den asmatu beharko dut edo? Ez trantzi horretan ez zaitu jarriko, baina adibide praktiko bat jarriko dizut. Goazen. Tiburcio, errai guzu, zer da esku artean daugazun hori? Haue dire eskularroak, lasoa pilota jokoan aritzeko. Olako plaza libre batean jokatzen da, eta ikusten duzu bezala, dire bi mota, luzea eta motza. Euskal pelotaren jatorria lotu dezakegu lasoa modalitatearekin? Bai, merezinarren azten amartan arte, Euskal pilotaren historia da, lasoaren historia eta alderantziz. Erran dezagu beraz, lasoa euskal pilota modalitate zaharrena da, baina gainera bastan bidasoa honetan oraindik ere jokatzen duzuena. Bai, egia da gorabera handiekin mantendu dela hemen. Eta kuriositatea daukat, lasoa hitza nondik dator, zein da jatorria?
Plaza libren jotatzen baite, lasoa hitzat erran nahi du, librea, ez, lasoa, librea. Por cierto, aipatu duzu plazan jokatzen dela, erran nahi da ez da frontoiko modalitate bat. Ez, plaza librean. Herri guztiek bazuten beren plaza, baina pixanaka desagertzen joan dira eta gaur egun lasoa elkarteko liburutako bat dauden plazak konserbatzea. Lasoan ere pilota berezia da, ezta? Bai, noski, kontu pista bat hau, bira, hemen baditut pilota batzuk, eta egin behar dena da, beltza izaten da, airean etortzen dela eta ikusteko, 120-125 bat gramo ditu eta diametroa 64-65 milimetro. Orden, egin behar dena da hemen da Txirristegin. Hola, ez da. Ez da puntan bezala, jotoarben bezala. Eta tantoa nola egiten da? Lasoan, eta modalitate zuzen luzietan bezala ez da tanto, da 15. 15. Talde batek botatzen badu pilota kanpora, plazatik kanpora, 15 da. Txarra, falta, ez da. Pilotak gainditzen badu plaza osoa, hori ere bai, 15 da. Afera da plaza osoa gainditzea. Hortako patzen dire txatxariak, kontatzen eta kantatzen dituena jokoak eta 15ak. Eta, gainera badu soinu modu... Nola, bota. Txatxaria. Nola egiten du? Hasieran erraten du, jaunak, hasten da partida, 9 orrotarako eta irabaz dezala, onenak. Esakiak baita restu bat eta arrai bat. Ni arrai! Zuentzat zeintzuk dira Euskal Herriko herri batek izan behar dituen ezaugarriak, naiz eta 20 biztanleko herri txiki bat izan? Eliza, frontoia eta ostatua. Eliza, frontoia eta ostatua. Bai, egia da udaletxe agian ez dela ingarrantzitsua, baina elizarik, frontoirik eta ostaturik gabe ez dago herririk, ezta? Pilota eta eliza beti egon dira oso lotuta, oso erlazionatuta. Tradizio kristauan, Francisco Xavier Deuna, Nafarroa garaiko patroia izateaz gain, pilotaren patroiare bada. Hori da. Eta 12. mendetik, dozenak alei atera ziren, apaizei pilotan jolastea debekatzen zienak. Jainkoaren ingeruak adierazi zion Mariarin. Eta Espiritu Santuaren egitez sortu zuen. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedeinkatua da zure sabeleko fritua, Jesus. Santa Maria Goikoaren ama erregutu zazugu paketarioen alde orain eta gure etxeko orduan amen. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedeinkatua da zure sabeleko fritua, Jesus. Santa Maria Goikoaren ama erregutu zazugu paketarioen alde orain eta gure etxeko orduan amen. Zer flipatzen, ezta? Zuek gazteegiak zarete, baina 12etan Angelusa errezatzen da edo errezatzen zen. Eta ordu horretan, pilota partidu bat baldin bazegoen, kanpaiak entzuten zirenean, epaileak partida geratu egiten zuen, apaiza hurbiltzen zen, eta Angelusa errezatzen zuten. Eta ez pentsa tradizio zaharra denik, hau 1980ko hamarkadar arte mantendu zen, eta Lasoan oraindik ere egiten da. Frantziako iraultzak banatu egin zituen estatua eta erlijioa, baina badirudi horrek ez ziela gehiegi konbentzitu pilotazale amorratuak. Lehen pilota jokoen jatorria Frantzian kokatu dugu, Jeu de Paume zenarekin. 18. mendean, Frantziako iraultzak utzi zituen pilota jokoak, nobleekin lotutako kirola baitzen, baina Ipar Euskal Herrian sendo iraun zuen. 19. mendearen azken urteetan Donapaleuko trinketea eraiki zuten.
ondorengo trinkete haunitzen eredu bihurtu zena. Garai hartan, lehia handien agertoki izan zen. Bertan, Euskal Herriko trinketlari nagusiak, hegoaldeko eskuzko pilotari garrantzitsuenetako batzuk, eta Europara bidaiatu zuten lehen trinketlari argentinarrak aritu ziren. Egun, trinketeak sendo, indartsu segitzen du Lapurdin, Baxe Nafarroan eta Zuberoan. Nekez irudika dezakegu, ez da Euskal Herriko herri bat bere pilotalekua gabe. Eta are gutxiago Ipar Euskal Herriko herri bat pilotalekurik gabe. Bai, oso zaila da, azkenean herrietako nortasunaren zati garrantzitsu badira, ez? Eta pilotalekuak bezala, pilotariak ere bai, izen handiak eman ditu pilotak Ipar Euskal Herrian, eta hoietako batekin, txapeldun batekin egon behar dugu orain. Ze sentimendu sortarazten dizu trinkete batean sartzeak? Ahotasuna eta plazera, gehienik plazera, ni tipi-tipitatik beti bidi naiz trinketetan, jokatzeko, plazera hartzeko, lehenik lagunekin, eta gero pixkanaka kompetizionetan eta beti momentu berezia da trinkete batetan sartzea. 5 aldiz izan zara trinkete txapeldun, 3 aldiz munduko txapeldun, nolakoak izan ziren zure hastapen horiek? Nik baitut 2 anai handiak, haiek pilotariak ziren, aitak ere bai, beraz pentsatzen dut oso normalki etorri naiz pilotara etxean, eta gero sartu naiz erriko klubean, eta pixkanaka nire bilbidea egin dut, txapeldun izan arte. Eta zure inguruan pilotazale asko dituzu? Badira pilotazale hainitz, iparraldean, hegoaldean bezala, ez da hainbeste profesionala, ez da hainbeste mediatizatua, hegoaldean bezala, baina bada publikoa, pilotazale hainitz badira bai. Eta Ipar Euskal Herrian nola bizi da trinketearen ohitura? Ongi, egia da gure pilota, iparraldeko pilota da trinketekoa, hegoaldean da gehiago frontoiekoa, bi munduk pixkat desberdinak dira, baina bada maila handi bat, gero eta gehiago profesionalizatzen ari gira pixka bat, ahmaiak bete-beteak dira partidentzat eta hori da importantena. Zure bizitza profesionalean ere izan duzu ondoko pertsona importante bat, duela gutxi zendu dena gainera, ezta? Pampi Radius. Duela 10 edo 12 urte elkartu ginen, ni bainuen eskuko mina eta ezin pastu, eta berak bazakien takoak biziki ongi egin, eta ona sartu gira hemenetan, eta gero ez gira sekulan berestu, oain arte, pena da handia da, Pampi joan baita, baina hainitz ikasi dut berarekin, momentu ikaragarri goxoak pastu ditugu, eta hori hortaz pentsatuko dut betirako. Takoak egiteaz gain, bertze zer eman dizu Pampik? Kasik dena, erakatsi du teknika, taktika ere jokatzeko, bai ere nola prestatu partidak, bai fisikoki, bai mentalki, hainitz ikasi dut berarekin. Beraz, esan dezakezu bera izan zela zure, edo izan dela zure referente? Bai. Jokoaren zientziaren aldetik bera izan da nire referentea, eta berarekin hainitz ikasi dut, eta pentsatzen dut berak badu parte importante bat gaurko pilotaria izan naiz eta.
kirolari olimpikoen izenak badakizkizue? Maialen Txorraut. Maialen Txorraut. Garbine Muguruza. Garbine Muguruza, oso ondo. Eta Simon Biles, gimnasta. Simon Biles. Asier Martínez, atleta, bailista, zizurtarra. Bueno, horiek gutxi gora bera denok ezagutzen ditugu, ezta? Baina oraintxe, adibidez, Francisco Villota edo Mogiz Dugerti izenak esango banizkizue, zer datorkizue burura? Olimpikoak ez dabi, baina zaharrak ziuru. Zaharrak? Tokioko olimpiadetan ez zuten jokatu. Nik egunero ikusten dituen. Eta ez zen dituen ikusi. Ez? Bueno, biak ziren pelotariak eta biak olimpikoak. Gainera, Francisco Villotak, Jose de Amezolarekin batera, bihurtu zen Espainiako estatuak izandako lehen medailista olimpikoa. Eta nola da posible? Nik enekin pelota kirol olimpikoa zanik. Begira, kirol bat, olimpikoa izateko baldintza batzuk bete behar ditu. Gizonezkoen kasuan da, 75 herrialdeetan eta 4 kontinentetan jokatzea, eta emakumeen kasuan, 40 herrialdeetan eta 3 kontinentetan. Gaur egun, jakingo duzue, pilota ez dela joko olimpikoa, baina mundu zabalean jokatzen da. Pilota joko olimpikoetako kirola izan zen lehen aldiz 1924 Parisen. Frantziako gobernuak frontoia eraiki zuen hiriburuan. Orduko 12.000 libera ordaindu zituen, garaiko 30.000 peseta, gaurko 180 euro. Zestapuntan, palaz eta eskuz jokatu zuten. 4 urteren ostean, Amsterdameko joko olimpikoetan ere pilotak bere lekua izan zuen, baina ondoren 40 urte egon zen olimpiar jokoetatik at. Eta azken aldiz, 1978an izan zen pilota joko olimpikoa, Mexikon. Bai, hainbatek erranen duzue, 1982ko olimpiar jokoetan ere egon zela, eta hala da, baina erakusgai soilik. Eta jaiala erraten baldin badizut, zer? Nazioartea datorkite burura. Agian mundu mailan dauden frontoiak, ezta? Hala da, lehen errandugun bezala, Euskal Herrian soilik ez, nazioartean egin dira ezagun hemengo modalitateak. Felix Espilla, nazioartean puntista ibili zara, non barna ibili zara zehazki? Bueno, Ameriketan ez da, Floridan eta Mexikon bai, eta aparte, Nueva York inguruan bai, Rhode Island, han debuta nuen, 78 16 urtekin. Gazte? Bai, gazte, herri txiki bat urteko, Ameriketan handia. Eta nola korritu zitzaizun Amerikako estatu batuetara jolastera joatea? Beti paletan jokatzen nuen asko, eta gustora, eta jentia ikusitxe ban, eta momentu horretan pelotarixek zestapunta oso fama onbizi zauken, eta Ameriketak juteko, eta orduan jentia beti gure itxe izatotzen duzu, honek zesta zingo leuke, honek zesta zingo leuke, eta momentu batean, probatu ingo. Eta markinean jugu ginen, eta 15 urtekin, zinditzen, zesta jokatzen. Eta, orduan jente asko jokatze ban, gaztiek, eta, oportunidade horretan, 16 urtekin, Ameriketan guntzen. Eta, aipatu duzun gauza bat, ez? Herri txiki batetik, berritxutik, hiri handietara, estatu batuetara, ez? Zuretzat hori, 16 urtekin gainera izanen zen, ez? Hasieran, posik, ez da, Ameriketa, baina gero bertara haiek ez zarienin, gogoratzea zaila familiakin, lagunekin, eta gauza askokin, ez da, Euskal Herriko, bizimudu bat, oso diferentia, beti ikusizu laguntasune, baina bai, oso gogorra, baina posik azkenean. Hala ere, palmares handia lortu zenuen, zema denbora eman zenuenan? Asko, ez da, 78 jugun ginen, azkenean, 16, 17, 18 urte, ez da, azkenean urte pilo bat, bertan. Suposatzen dut ez duela zer ikusirik izango, ez? Euskal Herrian edo estatu batuetan jokatzeak?
Bueno, Ameriketan jokatzen zen kinilak, eta nik uste dut Ameriketan ezagun enfokaute kirola bezala, ezagun enfokaute apostu bezala. Eta orduan Ameriketan ezagun aukera leku askotan apostu itxeko, da frontoian bai. Eta orduan jentia jutezen frontora eta guk eurentzako ginen numero bat. Eta hemen en cambio, más familiarra, ez da. Feliz, Floridako jaialai frontoia itxi dute, horrek zerra nahi du, estatu batuetan, zesta punta, pilota bukatu dela? Bai, nik uste du, bai, han kirol bezala erumazan, igual aurre jarraitzukoan. Apostu bezala, bai, agatu da, antxinezko gauzak, ez da. Eta, bueno, nik uste du, gauzak berton imidilez, gaure kirola da, bertokoa da, eta mundu osuan ibilidan kirola da. Nik uste du, gauzak berton imidala, bizkate gogortuz, da. Eta zuk frontoi hori ezagutu duzula, ze sentitzen da izten ikusteak? Tristeza ez da. Beti esperantza izaten da, beste urte bete, baina etorriko zola hau normala zan, ez da. Frontoiak zabaltzen di, diru azteko, euren negozio mantenitzeko, ez da, baina frontoia zezen galdu itxiben diru. Tristeza da, baina realia da. Feliz, aipatu duzu tristezia, esatuetarako estatu batuetan pilotak dagoeneko lekurik ez daukalako, baina, bertzalde batetik ere pozerako aukera ematen du ikusteak, ez? Berritxuko frontoian gazteak, umeak zestapuntan aritzea. Dakit jakingo duzuen, baina 20. mendean zehar, Amerikako estatu batuetako frontoiak goraino betetzen ziren. Han aritu den pilotari garrantzitsuenetako bat ekarri dugu. Ibon Aldazabal. Aupa, Ibon. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Estatu batuetan hemen bezain beste maite dute pilota? Euskal Herrixen beste ez dakit, baina azken baten ixixe 100 urte iraundau Ameriketan pilotak, sexta punta, kasu honetan, eta horren beste denpora irautiek nahi dauzan maitxasun handi bat egon dela. Nire kasun 11 urte indotez bertan jokatzen, profesional, eta behitxu Euskal Herrixen hasi nintzen berritxu neure Herrixen zestaz jokatzen, 8 urtekin, eta afizionauetan hainbeste urte inda gero, 23 urtaz, eukinan aukeri, beste herrialde batera, neuk maitxe goten kirol baten jun eta bera praktiketa, eta nire hogei bidi izen da bertara juti ez. Osa, nitzako nik eukioten gauzaik geixen berezizena izen leike, euskal kulturan partedan, euskal kirol batean, 11 urte egon izen da nire hogei bidie beste herrialde baten. Nitzako horren dauken dimensioie, inkreibilia da. Hane, zu munduan barna ibili zara, eta seguru frontoia unitz ikusi duzula. Baten badaukazuela gogoan bereziki? Bai, Napoliko frontoia, ez nekien Napolik frontoi bat zeukanik, eta egia da oso garrantzitsua zela, 1982ko hamarkadar arte oraindik jolasten zen. Orain abandonatuta dago, baina oso eraikin polita da. Bueno, eraikinekin orokorrean gertatzen dena da, denboraren poderioz garatzen doazela, ez? Bere itxurak eta frontoiekin ere berdin gertatu izan da, pilota modalitateen arabera eta garapen horri segitu diote. Eta garapen hori hain zuzen ere da, orain ezagutuko duguna. Gurean frontoirik gabeko herriak irudikatzea zaila da.
baina ziur urrengo datuak harrigarriagoak irudituko zaizkizuela. Euskal Herrian 1961 frontoi ditugu. Espainiar estatuan 2000-tik gora. Frantziar estatuan 200-tik gora eta estatu batuetan 180 inguru. Afrikan eta Asian ere frontoiak aurki ditzakegu. Argi dago, pilotak mundu osoan zehar utzi duela ondarea eta milaka pilotaleku dira horren adierazgarri. Daniel, Hondarribiako arresietan gaude. Bai. Ze ikustekorik dauka honek pilotarekin? Ikerketen arabera, olako espazioak ziren garai batetan lehen pilota plaza ikusgarrienak zeuden lekuak. Eta hemen jolastu izan da guante laxoaz bereziki, bi talde elkarren aurrean bat bestearen kontra. Eta ze ikustekorik dauka eskuten daukazun horrek honekin? Bueno, hiribilduak ez ziren lekutan, suposatzen da, hirietako plazak laukizuzen forma hau osatzen joaten direla historian zehar. Beraz, etxeak eraikitzen joaten dira espazio laukizuzen honen inguruan dela pilota plazaren egitura. Orduan, Euskal Herriko plaza desberdinak irudikatu daitezke maketa hau jarraituz? Demagun, Otxandioko plaza hartuta, frontoia eta udaletxea frente daude, eta eskina hontan egongo litzateke Elizaren kokapena. Eta kurioso da Otxandion nola eraiki duten eskerpareta Elizaren frentean, eta nola dagoen garrantzi gehiago hartzen du jokoak Elizaren sarrera baino. Hartuko bagenu segurako kasua adibidez, Eliza hemen egongo litzateke behian, baino udaletxea eta errebote pareta aurrez aurre kokatuta daude, eta etxeek egingo dute, irudikatuko dute, laukizuzen hau, errebote pareta hemen sakarria dagoelarik. Ta gero badatoz frontoi handi eta profesionalak, horiek noiz, nola? Arrakaste ikusita, sortzen da 19. mende bukaeran Donostiako ategorrietan Jaiala izenez lehenengo eraikin pribatu itxia, espektakulo hori ezagutarazteko edo erakusteko, ez? Eta beraz, kanpotarren interesa piztu egiten da. Eta horrek ekartzen du beste hirietan negozio hori kopiatu nahi izatea, ez? Argi dagona da, pilotalekuek izan dutela bilakaera pilotaren historiarekin batera, baina pilotalekuak ere izan direla ikur bat euskaldunontzat, non ez bakarrik pilota, bertzein bat gauza ere egin diren, ez? Bertzein bat ekitaldi, ikuskizun... Kontuan izan behar da, pilota plazak, plaza izaera dula, pilotalekuaz aparte plaza da, eta plaza udaletxea eta Elizaren ondoan izan da, bada gizartearen bilkura puntu bat, ez? Kontuan izan behar dugu, lehenengo frontoi profesionalak plazaren itxura kopiatzen zutela, eta egite zutela eraikinaren zati falsu batzuk jartzen dituzela, plaza irudikatzeko. Nik uste hori dela memorian eramanduna frontoiak, eta memoria kolektiboan ere frontoia izan da, plazaren islada beti, ez? Zuentzako, ze ezaugarri izan behar dituzte frontoiek, nolakoak izan behar dute? Bi pareta, marrak eta txapa, luzeak eta motzak eta horrelakoak. Oso ondo, besterik? Eta bai denak antzekoak izan behar dute, zuten misterio handirik izan behar bata bestearekiko. Orain, eraikuntza batzuk erakutsiko dizkizuet, eta ia gai zareten horien artean frontoiak identifikatzeko. Adibidez eraikin hau? Hoi frontoi bada, eta gaina elegantea, Hau, Bilboko Euskalduna frontoia zen, orain eraitxita dago, baina zutik zegoenean, arabiar elementuekin dekoratuta zegoen. Ea beste hau, asmatzen duzuen. Horrek hotel bat dirudi. Garai bateko baino etxe bat edo horrelako zerbait. Ez, hau Miamiko Bizkaiene frontoia zen. Eta ea, hirugarren hau. Horrek tren geltoki bat dirudi, baina Euskal Herrian egon daiteke itxuraren gatik. Euskal Herrian badago, baina edo bazegoen. Baina ez da tren geltoki bat. Hau Gernikako frontoia zen, baina bombardaketan zeharo suntsituta geratu zen. Eta beste hau berriz, hau nungoa da? Jaiala izanik, zalantza gutxi. Behintzat, frontoia den ala ez galdetu berbaldin bauzu, Bai, frontoia da. Hori bai Miamikoa da, uste. Sky Room izena du, ziur estatu batetan daula. Manilakoa da.
Filipinetan zegoen. Eta azkena, errez bat hau jakingo duzu zein den, ezta? Bai, hori bai, Bizkaia pilotalekua, Bilbon dago. Oso ondo. Bueno, egia da eraikinak hasiera batean ikusita ez diruditela frontoiak direnik, ez? Baina denak izan dira pilotaren plaza nagusiak, adibidez, Bizkaia pilotalekuan azken lauterdiko finala jokatu zen. Gure artean zalantzarik gabe, pilota modalitaterik jarraituena eskuz jokatzen dena da. Jarraitzaile haunitz du, eta pilotariek jarraitzaile sutsuak dituzte. Eskupilotaren plaza ezagunenetako batek, pilotari handi baten izena darama, Atano Hirugarrena. Juan Mari Juaristi, Atano Hirugarrenaren biloba. Atano Hirugarrena izan da pilotari handienen artean handienetariko bat, ezta? Bai, nik ez nun asko ezautu, pelotan ez nun ezautu, baina beti atxu izin denik, Atano Hirugarrena tio maino, beti izin dela onenetako bat. Onena ez da osatei, baina onenetako baita, bere sasoien onena izin dagoa. Zure kasuan orduan, pilota familia kontua da, ez? Familiako tradizio bat. Nire kasun bai, nik umetatik peloti dana, gure etxin dana peloti izan. Beti laundu izin dit, Atano tarra, eta horrek beti bultzin inditale batetik, baina beste batzuten pixkat responsabilidaire bai. Eta egi esango izu, ni hasi nintzen pelotan, 17 urtekin. Lotzatu egin nintzen, frontoera prakasurizin jogatzea. Eta behin hemen kampionatu zan, eta isi obligau bezala intziben jokatzeko, eta holaxe hasi nintzen. Ez ezaguna ahaztu, Donostiako frontoi nagusiak zure aititen anaiaren izena du, Atano Hirugarrenaren izena du. Bai. Horrek zerbait erran nahi du, ezta? Bai, hori nik ustea rekonozimiento ondide dela, guretzako gogore bat da. Zer eman zion bereziki Atano Hirugarrenak pilotari? Esaten da, sasoaten peloti ezala segi, eta hau hasi zanien, revoluzioa intzula. Ikusite partiu nola luziek eta askotan aspergarrizek, honek eman zion beste saltza bat. Eta fisikoki zerbait berezia zeukan, ala? Fisikoki potentoan behartzun edo? Bai, etzan alturez ondixe, baina esan nervizio dune. Batiz bat esango nuke nervizioa parte zuzena, eta gero zan inteligentia. Orduan ez zeukan aurkaririk? Azizan pelotan 16 urtegin profesional, azpikin. Orduan etzan kampionatoik. Joko zizion Monraon ezazauen orduan errege. Eta orduan dana izitezan desafizua. Partidu jokaber zizion lehena eskuiz bakarrik. Monraonezak eta Marinok bi eskukin. Bueno, jokau zizion eta irabazin zizion. Orduan abantaila Atanok izan zuen, ez? Bai, lehenengo partiduen, Mondragonezak esko bakarrain joauzun eta Mariano joauzun bi eskukin. Alaxe ezin balditzak eta olaxe jokatzun, lehenengo partidua. Eta hurrengo partidutan ez? Hurrengo partidutan ja... manimano, esker eskubi, bi eskukin jokau zeben. Normal. Beraz, buruz-buruko... Buruz-buruko jokau zeben, bai. Ola esan, 3 partidu jokau zituen. Eta berak irabazizun, eraz? Berak irabazizun, 3 irabazizun. Kontutan izan behar dugu, ordurartekoak desafioak zirela, gerora etorri ziren txapelketak. Noiz izan zen lehenengo buruz-burukoa? Lehena 1940ko urtien. Jokauzun txikitu iraetan kontra, eta, lehenengo partidu ofiziala oruntxe irabazizun. Ota 16 urtein jokauzun. Lehenengo partidu ofiziala. Kampion oruntxe atentzut. Ta tantea nola? Otabile 8 irabazizun Marianok. Kiroletan ere, historiara batez ere irabazleak pasatzen direla, erran ohi da, ezta? Bai, pilotan izen handiak daude idatzita. Eskupilotaren historian oraingoz, letra larriz idatzita dagoen izena,
txapeldunetan txapeldunena Retegi bigarrena da. 11 txapela jantzi zituen eratsundarrak, bai, 11. Ezin aipatu gabe utzi noski, Aimar Olaizola eta Juan Martínez de Irujo edota Jokin Altuna pilotariak. Eta adi datu honi, egun 100 eta 110 gramo arteko pilotekin jokatzen dute, ezta? Ba, 1720an Hernanin egintzen desafioan, erabilitako pilotak badakizu ezen bat gramo zituen? 226. Argi dago Atano hirugarrena mugarri izan zela, aldaketa bat izan zen. Hori da. Eta gerora nola aldatu da pilota? Zuriz eta beltza bezala, xera. Zu pentseizu, lehen pelotie narru, eta ekarri indel pelotie, hola hartzezan. Gaurko pelotie izta hori kultureitek, esan zuriz eta beltza aldau da. Lehengo pelotak asko gehiago latzezen jolazten, gaurku ez, gaurku da velozidadia. Gainera, garai hartan, eskuan takorik gabe jolasten zuten, ez? Orduan, ez dut imaginatu nahi nola amaitzen zuten esku horiek partidaren ostean. Bai, ordune bazien esko gogorreku bazien, Mariano eskuk txitun oso gogorrek, eta askotan, hemen joko bizin ditu partiduk, pelotan aizala, ipini lapiko bat urberukin, eta esku sartzen, gaur izango litzeket dan alrebez. Urberotan, ez? Urrotza, gaur badakizu, dan alrebez izitea, orduan alaxe esan. Urberotan. Urberotan gatzakin, gatza bota eta urberotan. Zebertze remedio zegoen eskuan patziaren aurka? Geuke inizin deu, esku ipini izan lurrin eta beste launek gainin jarri eta pixkat, zehateko, bajatzeko, ez? Orduan, oin ikustezu alrebezkaixi dela, baina orduan, olaix esan. Probatuko duzu? Ez. Maili, zer moduz doa zure eskulan proiektua? Torri? Uste baina zailagoa izan da, Zailagoa, Baina lortu duzu behintzat zure esku aurra babestea? Bai, gutxi gara bera bai. Badakizu zein den modurik errazena eta honena? Probatzea. Tori, bi eskuekin saiatu beharko zara, bale? Zer moduz Maili, ze sentsazio? Sobe ematen dudanean ondo, baina gero ja fuerte astean eskoa gorri. Gorritu egiten zaizu, ezta? Bai. Eta nik esango banizu inflamazioak entzeko modurik onena dela eskua zapaltzea? Ez. Eta urberotan sartzea? Nik usten dut, hotzetan hobeto izango zela. Hotzetan hobeto? Nik ez dakit zer zuten buruan, baina 20. mende hasierara arte, teknika hori erabiltzen zuten pilotan aritzen ziren, eskupilotan aritzen ziren gizonezko jokalariek. Hane, pilotan aritzeko, badaukagu pilotalekua, badaukagu pilota, zer falta zaigu? Pilotariak, ez zaila da imaginatzea pilota partidu bat pilotaririk gabe. Hain zuzen ere, eta pilotarien artean aipatzeke dauzkagu emakumeak. Uka ezina da emakumeak betidanik aritu direla pilotan, naiz eta praktika eremu pribatura mugatuta egon. Begira, 14. mendeko pintura hau. Jeu de Pomme izenpean emakumea eta pilota. Italian ere, neskameek pilota jokoan zihardutela frogatuta dago. Lehen emakume pilotari profesionalak 1887koak dira. Pentsa, 1942an 1422 pilotari profesional zeuden. 689 gizonezkoak ziren eta 724 emakumezkoak. Jakina, denborak aitzina egin ahala, zenbakiek ez diote joera horri eutsi. Beste alor askotan bezala,
pilotaren munduan ere emakumeek bere bidea egin behar izan zuten, borrokatu egin behar izan zuten, etzietelako plaza bat edo frontoi bat eman, ezta? Borrokatu behar izan zuen emakume horietako bat daukagu gaur hemen gurekin, Reyes Azkoitia. Kaixo, Reyes. Kaixo. Bueno, zuk gizonen aurka jokatu zenuen, borrokatu zenuen, eta gainera aurpegi txar bat baino gehiago ere jasan zenituen, ezta? Bai, bueno, komentarixuak entzuten dituen batzutan bastante zatarrak. Hori hogeto ziok etxien tortilla patata egiten, o zera lagatzein zenarra pelotan jokatzen, olako irain batzuk entzun nituen. Baina, bueno, ni ez naiz kukildu behine, eta beti garbi eukidet, baimena ez dala eskatu bier sartzeko frontoira, batzen dana gero lehiatu ezin zanein, etza olako neskantzako egin da pelota, eta nik uste dut ez pelota, eta ez futbola, eta kirol gutxi zerela neskantzako egin dakuak. Eta hasi ziren, benefikuak, eta hola ipintzen, baina beti gizonan kontra. Orduan, gizonan kontra lehiatzen etza zaila esan, baina, bueno, guztua bite ziten, eta posik ibiltzen nintzen. Eta gero azkenian, ja 36 urtekin ero, masterkapian, parte hartu neban, horren kulpablie ikerramarika da, ze lata emon etxezien, da nik esaten izo, baina nik 36 urtekin zela, kompetiu berde pelotan da. Bai, pixkat entrenau eta jokatu aldozu. Eta, bueno, jokatu genuen, alaba batire gustatzen zitzekon pelota, eta, bueno, esan izan, zu jokatzen nahi duzu, eta zurekin jokatzezkeo bai, eta, bueno, bisok ginen izen ematera, eta resulta que txapelketa lehengu esala banaka, eta ni suerte eukinun, bi kanporaketa pasau initula. Eta hirugarren kanporaketan eliminatu nintzen, normalen azan lehengun eliminatzie, zen nirekoen adinakin, eta gero binakakue jokatu ginen bisok, eta lehengo kanporaketa bisoke pasau, eta hori izan zen ezako kriston zubidoie, alabakin parte hartu, eta kanporaketa pasau genea, eta holan nire pasino zue pelota da, eta izugarri disfrutatzen dut. Olatzarri Zabalaga, 24 urte eta emakumezkoen lehen mailako Master Cupa 2 aldiz irabazi duzu. Bueno, tituluek zenbatera artioko balia daukate? Bueno, nik uste dut oso polita dela txapelak eta tituluak edukitzea, baina garrantzitsuena nik uste dut apurtxuet emakumeen normalizazio hori lortzea dela, ez? Eta, bueno, oneri emakume Master Cup txapelketari esker, lortzen ari gara bizibilidade hori. Eta zuri, nola iritsi zitzaizun pilota eskura? Nire aita pelota eskola bat sortu zuen, Gautegi Sarteagan, Gernika alboko herri baten, eta, bueno, hor nire neba nagusia ibiltzen zen, orden niri guztau inaten, apunta nintzen, eta, bueno, orain arte, ez? Zuri familiatik datorkizu pasio hori, ez? Baina familiagatik ez balitz, zuk uste duzu pelotaren ganako hurbilketa hori izango zenuela? Nik uste dut azkenean zailagoa izango zela pelotan gana hurbiltze hori, ez? Azkenean herri baten, Gernikalako herri ertain baten beste estimulu asko dauz, beste kirol asko dauz, orduen ez bastien niri hurbilduko frontoira edo pelota ikusarazi ez bastienengo, nik uste dut enegala bide hori jarraituko. Utziko idazue alako alderaketa bat egiten? Bai, eskuen artean. Gure eskuen artean. Bai. Alde pixka bat bada, ez? Pixka bat, bai. Bueno, txikietxu ediz, pelotari izeteko nireak. Beti bilizara eskuz? Bueno, ibilinaz 5 urtetatik
14 urteak arte ibili nintzen pelotan, azkenean 14 urte inguruan mutilek indarra hartzen hasten diz, eta orduen naizta gu onak izen, eurek irabazi eskuen, eta orduen Bizkaian 2 neska bakarrik geundelez, eta ezin genuen lez gure artean txapelketa batein, orduen pelota itxi behar izan eban, eta bueno, gero palara zinintzen jolazten. Eta orain nola ikusten duzu emakume pelotarien egoera, hobera egin du edo... Nik uste dut azken 5-6 urtetan asko hobetu dela, ez? Azkenean emakume Master Cup txapelketa jaio zan, oin dela 6 urte, eta honek emoskun bizibilitatea ez tozku inok emon, eta nik uste dut orain arte pausoak oso ondo eman diz. Egia da asko dauela egiteko, baina nik uste dut inoz baino honen gauzela emakumeak. Eta belaunaldi berriak etorri badatoz? Pizkanaka ari diz etorten, baina egia da oraindik neska gitxi daude, ez? Azkenean pauso hori ematea kostaten da nesketan, normalean oraindik pentsaten da, ez? Frontoia mutilena dela edo mutilen kirola dela. Orduen kostaten da neskak frontoira hurbiltzea eta batez be hor mantentzea. Zu erreferente bat zara, zure belaunaldiarentzat. Eta etorriko direnentzat, eta etortzen ari direnentzat. Sentitzen duzu pixua, ardura? Bueno, apur bat bai, ez? Azkenean nik uste dut hor goian gabizenok ikusten dugu guk egin behar dugula bidea, atzekoek errezago eukiteko, bagoaz bidea egiten apurken, baina egia da guk bide horretan apurtxu pausoren batxarto emonezkero kaltetuek atzetik datozen eskak izango dizela, eta ordema presio hori badekogu emakume pelotario bai. Beno, gaur ikasi dugu, oso gurea sentitzen dugun kirola baldin bada ere, pilotarekin jokatzea mundu zabalean dagoela edatuta, eta gainera pilota moda-modako jokoa izan zela Amerikako Estatu Batuetako eta Asiako frontoietan, baina baita ikasi dugu pilota gure erroi oso lotuta dagoela, behintzat Eliza bezain beste. Baina badago ezaugarri bat Euskaldunok bereizten gaituena, hau da gure bereizgarrietako bat, eta hori da burugogorkeria. Eta zergatik, beste herrialde batzuetan, eskuari emateko elementuak, eskua babesteko elementuak erabiltzen dituzten bitartean, guk eskuari eutsi diogulako. Hori bai palarekin, zestarekin, eskusoilez, argi dagoena da pilotak etorkizun zabala handia, etorkizun oparoa daukala. Beraz, orain bai, eskerrik asko etortzeagatik eta ireki liburuak.